Kaixo lagunok, ikasturtea amaitzen ari zaigu, beraz badugu ospatzeko nahiko motibo. Eta Blaitu klubean nola egiten ditugu ospakizunak? Guzti bezalako saio entretenigarri eta dibertigarriekin. Horixe baiet, dejome gola. Gora ekaina, gora dako porrak eta gora Blaitu kluba. Sartu kareta! Atxeen hartzeko gogoa dut, azte urtea. Urtarrilean negoko guztialdia, martxoan korrika eta maiatzean eusfera. Guk iragarri genizen pizkundea zetorrela, eta urte oparoa zetorkigula. Eta zuek, sumatzen alduzue zuek eta zuen ingurukoak euskararen aldeko urratsak ematen ari zaretela? Ala espero dugu, bestela alferrik ari gara. Tira, jarrai dezagun aurrera. Ikasturte hauetako azken musikaz blai, asmazank eta esketxa atalarekin. Eman egurra! Kaixo, ongi etorri gure musikaz blaieko azken saiora. Lau proposamenak ikusteko preste egongo zarete, ezta? Hortxe gure aukeraketa! Bat, zuan talde bizkaitarraren martxoa kanta. Bi, gozategi alaitz eta maider eta sua enparantzarekin imaginatu libre. Imaginatu herri bat, asna zati batean, buru jabe eta aske, Europako batean, maskara eta erraldoia dantzan gizakatean, imagina gure esku, dago laba batean. Hiru, eta zerin konkista bestia. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin, ta sendatuko ditugu zauriak gauean gure kantu honekin. Atzean gelditu dira malko guztiak, gure konkista iritsi da, geldi ezinak gara orain biak, gaur gauean da uraina da. Lau, kaparrak taldearen galtzaile kanta. Zina zoratzen tabernan sartzian, bertako danekin dantzatzen, ezarelako bakarra jode. Tazinaz jolasten izautzen artian, gero eta geixau berotzen, nire burua zeharo galtzen. Proposamen bikainak ez da jon. Hala da, sei euskal musikaz gozatzen. Eta musika instrumenturen bat jotzen baduzue kanta berriak sortzen. Agur! Eskerrik asko kuadrilla. Orain datorren astean entzungo dituzuen abestiak bozkatera. Eta bide batez, gogoratu, udarara begira, gure Blaitu klubeko Spotifyko superzerrena osatzen ari garela. Bidaiatzen ari zaretenean, zuen gela jaso behar duzunean, edota hondartza hasteko dutxa fresko hartu bitartean, entzun gure zerrendako abestiak. Orain, asmakizun sorta etorriko da. Aurrera asmazank. Bizarrak badauka eta aritzak ez. Bizarrak badauka eta egiak ez. Zeruan badaude eta infiernuan ez. Udan arroizko neguan makal, udan sasoiko neguan apal. Tripa beterik zein tripa huts, ni beti hotz edo izotz. Oinak lurrean eta oinak buruan, plazari, plaza dabil kantuan. Bai asmakizun dotoreak, errima eta guzti. Jakin nahiko duzue asmazank kataleko igarkizunak nondik ateratzen ditugun, ezta? Egia esan, musikarien aipamena egiten dugun moduan, idazlenek dagokion aipamena merezi du. Ikasturte honetako asmakizunak ni puntaren puntan liburutik aterata dira. Xabier Olaso da asmakizunen asmatzailea eta Egina Garai berriz ilustratzailea.
Aukera ederra duzue udaran liburu hau eskuratzeko eta familia giroan bata besteari igarkizunak botatzeko. Hori da, 2 hilabete hauetan euskarazko irakurketarekin gozatzea opa dizuegu. Baina ez zue bakarrik, baita zuen gurasoei ere. Eta orain, ikus dezagun esketxa! Begira izea, azkenean lortu dut blaitu txapa. Merezitakoa bai horixe, txapa galanta eman duzu motel. Hori ez da horrela. Tira, txantxetan ari nintzen, alegin handia egin duzula esan nahi nizun zorionak. Jarriko izut? Bale. Hala ere badakizu hau ez dela saria bakarrik. Hau ardura ere bada. Orain euskara zaintzen jarraitzeko arduraduna zara. Bai, halaxe da, baina handitzen goazen heinean zaintzaile izateari uzten diogu. Zergatik diozu hori, aizu nire gurasoek nire zain ondo zaintzen dute euskara. Baita nireak ere, baina horregatik ez diote zoriontzen edo saritzen. Nola ez, euskararekin konprometituta dauden guraso batzuk badute euren txapa. Nire amatxau bai bintzat. Nireak ez? Non erosten da hori? Ez da erosten, zuk ez altzeneken euskararekin kezkatuta eta ilusionatuta dauden guraso batzuk linon elkartzen hasiak direla. Blaitu familiak izena du haien klubak. Hala! Nire aitak euskararen erabileratik oso kezkatuta dagoela dio, baina inoiz ez dut ikusi bilera batera joaten. Basaiezu besoak zabalik jasako dutela. Zenbat eta gehiago izan hobe, eta euskararekin lotutako ekintza gehiago prestatuko dizkigute. Unaiz, baina ez daiz hemen, aitona gure zai daukagu. Gurasoak bilera garrantzitsu bat zeukaten linon, guazen. Uste zure aita txapa lortzeko bidean dela. Hortaz ez dio txapa gehiago eman beharko? Badakizue lagunok, blaitu familiak jaio da. Eta datorren urtean oso indartsua hasi nahi dugu. Beraz, eman txapa gurasoei. Mugitu daitezela, joan daitezela diretara, ekarpen oro ongi etorria izango da eta. Eman txapa lortu arte. Ikasturte honetakoak amaitu dira. Hurrengo hitzordua Herriolagunen izango da, Madalenetan. Aurten ere, blaitu festa ez da faltako line. Hala da, txirrita, ez da ikastorako buruhandi berriak ere. Oporraldi ederra izan da izazela, eta gogoan izan euskarak udaran ez duela etenik. Blaitu mingainak eta guzti euskaraz, agur!